Kaixo nere super txiki maiteak, zer moduz gaude gure super sekretuak entrenetzen eta entrenatzen, botereak azten eta azten, ziur nago baietz. Gaurkoan berriz ere osasunari buruz arituko gea. Ez dakik gogoratzen dezun, zeintzuk diran osasun on baten aldeko faktoreak edo ekintzak. Alde batetik esaten genuna elikadura, kirola, pentsamendunak, baina horrez gain badaude beste 3 faktore oso garrantzitsu osasunaren bidean. Bakizkizu zeintzu diran, ez galdu, jarraitu bideo ikusten eta jakingo duzu. Aurrera super txikiak! Ezaztu, supersekretu guztiak trilogia eder honetan topatuko dituzula. Ez galdu, aukera. Gaurkoan supertxikak 3 liburuaren 24. atalan arituko gara. Hemen gure anai-arreba eta lehengusinei 3 izaki agertzen zaizkie. Eta deskubritu behar dute zertarako azaldu zaizkien. Izaki hauek emango duten informazioa ez gaixotzeko prebentzio modukoa da. Ezaztu hobeto dela osasunaren ardura hartzea eta ez ustea dena medikoen esku. Noski eta gu arduratzen bagara osasuna ahalik eta bere mantentzen edo prebentzio izaten, medikura gero eta gutxiago joango gea. Beraz, 3 gako hauen berri emango dizuet. Lehenengoa, airea. Airea erabat osasuntxoko, osasunarentzako oso garrantzitsua da. Haize garbi arnastea, zelulak oxigenatu egiten dira. Eta naturarekin kontaktuan izatea aire garbiago bat arnasteko gure herriak eta hiriak oso kutsatuta baitaude. Eta bestalde, arnasketak egitea ere, ez bakarrik arnastea. Askotan ez duk ondo arnasten gainera. Arnasketa batzuk egitea egunero edo egun bat bai bestea ez, 5 minututxo, ondo legoke. Ze lasaitzeaz gain, garbitu egiten da ere gorputza. 2. gakoa, ura. Entzungo zenuten beti ur asko datea ona dala, egia da. Ona da, gorputza ere, gorputzak ur asko behar duelako, eta baita ere, azalerako ere, ona omen da ez lehortzeko hainbeste, eta dutxatzea ere zinbestekoa da. Ez bakarrik garbitasunagatik, energia txarra kentzeko, garbitzeko. 3. gakoa, eguzkia. Badakizut eguzkiak D-bitamina duela eta oso garrantzitsua dela gorputzantzako. Indarrak hartzeko, berritzeko, alde batetik esaten dute ere, goizeko lehen orduetan hartzea hobeago dela eta ezkutatzera doanean. Begira ze gustora egoten gean eguzkitan, sentitu ze goxo eta ze ondo sentitzen gean beti, noski bero handirik egiten ez badu. Beraz, gehitu zuen osasunarekiko prebentzioa eta jakinduria. Alde batetik esaten genuen bezala. Mugimendua, elikadura ona, pentsamendu onak, gehi airea, ura eta eguzkia. Hau guztia egiten baduzu, ziur nago medikua oso gutxitan zapalduko duzula. Ados bazaude honekin guztiakin, eta konprometitzen bazea zure osasunarekiko txiki-txikitatik ardura hartzen, jarri da hemen behan eguzki bat, emotikonoa, eguzkia. Hartuko duzulako zure erabaki garrantzitsu bat. Zaindu zazu zure burua osasuntsu, asko hobeto ikusten da bizitza, ezta? Gehiago jakin nahi baduzu, harpidetu nere kanalera, edo web orria, sartu zaite www.supertxiki.com
Hemen itxaron goizuet aurrera supertxikiak.